Gaurkoan argi eta ozen esan daiket datorren maiatzaren 24an Amorebieta Etxano BBK Live herrian ekimena jasoko dauen udalerrietako bat izango dela. Kultura herritarrei hurbiltzeko, kalera ataratzeko eta guztiontzat eskuragarri egiteko apustu irmoa da. Amorebieta Etxano kulturarekiko eta herri bizi eta dinamiko baten alde egiten dauen apustua indartuko dago. Llevarlo a los municipios podría ser una forma de compartir esa energía y también de generar cultura y promoción económica en el resto del territorio, que es uno de los objetivos también de BBK. BBK Live jaialdia dakizuenez guri zaigu gustatzen etiketari jartzea, generoa eta estiloari dagokionez, orduan herrianen saiatzen gara apur bat aniztasun hori mantentzen, aniztasuna bai eskaintzarekin, talde desberdinak, euskaldunak, Espainiar estatuko taldeak ere bai, internazional arloan ere mugitzen direnak, lehengo talentuak, talentu berria, herrianen hildo editoriala ere mantendu egiten dugu. Espero dugu danok gozatzea, bai bertokoak eta bai inguruko herretakoak erakartzea, guztiontzat eskuragarria izan daiten, eta hori animatzen zaituztegu eta mila esker.